Euskal Herrian bizi izan dugu esperientzi oso gogor bat, lazgarri bat terrorismo eta violentziaren inguruan, eta esperientzia horrek nire ustez lezio bat ekarri dugu. Eta lezio importante horrek diona da, giza eskubideen inguruan herri kultura indartu beharra daukagula, behin berriro ere errepikatu ez dedin gu bizi izan duguna. Beraz, oinarri sendo bat eduki beharra daukagu eta hori landu egin behar da. Eta eduki beharra dauzkagu programak, ekimenak, estrukturak, konstantemente, etengabe, gure herrian landu daitezen bizikidetza, bakea, giza eskubideak, eduki guzti horiek. Eta hori izango da bermea, behin berriro ere bizitzen dugun bortizkeria egoera hori errepikatu ez egin gure herrian. I, desde la perspectiva del territorio de Gipuzkoa, yo sí quisiera que esa generación de contenidos la insertáramos dentro de una perspectiva más específica en el territorio de Gipuzkoa, y es una apuesta que hemos realizado en torno a la traslación de la cultura de los derechos humanos, de la convivencia y de la paz a las calles del territorio de Gipuzkoa.